txorientarrok, barikua heldu da, eta barikuarekin Greziako errezetak. Famatuenak. Famatuenak, bale. Famatuen errezetak, baina, justo, gaurko aurpegi ezagunak, Julen Telleriak Greziako errezeta bat eskatu dozku, ez da? Julen Telleria famatu da? Ez da aurpegi ezaguna. EITB-en behintzat, bada. Gurekin konparatuko. Bueno... Eta bidixo da diario. Bai, Julen, ala ere, mutilo hone telebistan lan egin du. Julen, kamara holan ez, holan, hori da Instagramerako, bideo bat telebistarako holan, eta zu badakizu, baina, bueno, ea zer dinozkun gure Julenek. Haupa, Zigor eta Patri, eta txorien ezaleok, zer moduz ondo. Jo, niri gusa ez dait pila bat, sukaldean aritzea, kozinatzea, zer esanik ez jatea. Baina maite ditut bereziki eta batez ere, tenedorearekin bakarrik, alegia sardeskarekin eta beste eskuan ogiarekin, jan litezken platerak. Zer gehi gustatzen janaria operatu edo manipulatu berri izatea plateran bertan. Horregatik maite ditut, inkluso telesail bat ikusten, jateko moduko platerak. Lan handirik eskatzen ez dutenak. Nabil azken bolada hontan, nahiko fuerte musakarekin. Musaka. Berdin, gure etxea behintzat aragi pastela. Orduan, hortxe daukazu erronka, nahi izan ezkero. Ea ateratzen zaizuen, niri ateratzen zaidan bezain musaka goxoa, bale? Hori erronka da? Eta goxoa ateratzen bada, joan moraiz probatzena. Muxu bat. Musaka bat. Bueno, txiste hori gainetik pasako. Muxu eta musakana. Baina bai, erronka bota dozku, eta orduan guk ez dugu musaka bat bakarrik egingo, baizik eta bi. Nik egingot musaka klasiko bat, eta zigorrek uste dut musaka klasikoai, bueno, apurtxo bat lan, piurrikeri bat zatu da. Nire musaka ditu diot, baina gehiago izango azkenean, ditu aldiezu, alberginia biribilkiak boloñesa betegarriarekin, eta nola da, feta kurruskaria duelari. Musaka bat ingo dut, baina aurkeztuko du beste modu baten, da bai ingo dut, esaten dena, hangoa bere teorian arabiarra baldin bada, arkume aragiarekin, eta potentea dana, gaur eguneratu egin da musaka, eta gaur txalegoa aragia eta erabiltzen da, baina garai batean arkumea erabiltzen da, da horrekin ingo dut, baina itxura ezberdin jamanez. Oso ondo. Bueno, nik klasikoa egingo dut, eta gaur egun gehien jaten dana, hau da, txala eta txerrikiakin, beraz, errezeta ez galdu, hauxe data. Alberginia xaflatan ebaki da ibestontzi baten ordu erdiz gatzakin jarriko ura askadezan. Gero lehortu da plantxan kosinauko. Bitxartian berakatza eta tipula erregosi, aragi birrindua bota, kosinau, tomatia gehitxu da 15-20 minutu zu motelian gixatuko. Bexamela bebai eingo, horretako gurina urtu, irina txigortu da esneakin gorputza emongo zau. Azkenik bexamelai esnegaina da biko erringo gehitxuko itxugu, nahasi eta gorde. Aragi xarprez dauenean, arrautza bat eta perrexil txikitua bota eta nahasi. Eta gero labeko erretilu baten izango da bexamel geruza bat jartzia, gero alberginia, aragia, alberginia berriz, bexamela eta gazta. 30 minutuz, 180 gradutara erre, eta jan. Jan, aldan einean, sardeska bat esku baten, Julenak esan dago, eta ogisa beste baten. Bueno, saiatuko gara, ia holan jaten badugun. Alatabe, niri ez bat gustatzen jatia telebista ikusten. Holan telesail bat ikusten, niri gustatzen jatia? Jaten, maixan. Bikotiakin berbaitzen. Eta bakarri bazoz? Ni bakarri banau, bebai, maixan. Telefonoarekin, telefono gabe. O bakarri jan. Bueno, egisa telefonoa hola naukitza dutela, bai, horri ez dut ezela izango. Baina, bakarrik jan, ez dut askotan egin. Nik egia da, astean zehar bazkaldu, bai, tokatzen zait bakarrekitea, ze bikote irakaslea da, umeak eskolan dauzkat, eta enoa esaten ezetz, inoiz telebista aurrean jan izan dut. Baina, normalean sukaldian, eta askotan liburu batekin da novela. Hau jan bakarrik... Xoriena ikusten zegu, eguarda izan horrez. Goiz bazkaltzen bozu? Ni ordu bilerretan, ordu bi galdera ero bazkaltzen dut, eta bueno, hori, beti, zoritxarrez ero bakarrik jatea tokatzen zait, ez bana izkuten amari bizitan, eta berarekin bazkaltzen dut, baina bestela, bueno, ban naiz hor, pixkat, Julenen modukoa ban naiz. Hartu hau da, plater bakarrean, txitxirioak eta gero ez da, mingaina, ez da, arrautz estatu ero badukat, dana nazip, mingaina pusketatan ja bakarriko oiaran sartzea, ez dudala moztu behar, eta bestean ogia. Hori bai? Eta, bueno, telebista ikusten jan izan dut, horrela. Baina bestela, bueno,
mailan, eta mailan ere, plater bakarrean, eta hortan ere, berdin zait, ero goiara, ero sardezka, baina hori esaten duena Julen egan, mosten da, bueno, hori gero... Janarian manipulatuta... Familiakin gaudela, eta... Bueno, Julenek beste gauza bat esan dago. Eta esan dago musaka edo bere etxean haragi pastela. Eta honek, hau ez da guzti zuzena. Haragi pastela normalian izaten da patatakin enjakua, eta hemen geruzak joango dio osatuta alberginiakin musakan. Horretako hemen daukau gopor bat, irestontzia, eta jarriko ditugu gatzetan, honek azka esan bere ura eta bere mingotasuna bebai, ez izateko hain mingotza, ez? Edo daukan zapore hori. Beraz, gero ingo ditugu lehortu, honek ura pila bat askatzen dagoen, lehortu eta plantxan ingo ditugu. Horrela ere, Julenen alde esan behar dut, eskualdearen arabera patata ere botatzen dutena. Alberginerik ez egia da, Egia da. Eta nik lehengo aldiz musaka inuenean, hau, izan zen, honekin, iken lanean auzolagunentzako, hau da, lantegi batean 200 langilerentzako, eta han guk bagan euskan gure errezetak, eta harek oinarrian eramaten zuen alberginia, eramaten zuen patata egozia oinarrian. Gero, boloñez, bai, patata egozia. Oliba, igusten genuen olako erretilu batean, gero patata egozia, urdaiazpiko laukitxoak gainetik, gero bexamel hau da boloñesa betegarria, azkenean boloñesa antzeko bat egiten da, eta gero bai gaineko geruza izaten zana alberginiak eta ero bexamela. Greziar batek ikusten. Bueno, otomandoar batek ikusten baduko gaitu txerria erabiltzen hemen, eskua burura otako lituzke moduan, ez? Ze jatorri arabiarra era bada, ez? Gaur egun egia da musaka modernoa eta Grezian da ezagutzen dana, hori, behi haragia, ero haragi mistoa, ero arkumea, baina garai batean arkumearekin bakar egiten zen, arkume haragi xeatua, eta horrekin, gero egiten zuten berdina, kipularekin, espezie ezberdinekin, kanela, kuminoa, gero horre baita erabiltzen da intxaur muskatua, espezie ezberdinak, eta gaineko geruza, 20. mendean hasi ziren greziarrek esan dakoa, gaur egun ezagutzen duen errezeta moderno hau, eta bexamelarekin gero hasi ziren, baina hasieran musaka hotza jaten zen errezeta bada, eta gero laberatzen eta hasi ziren bexamelakin eta bertako errezeta askotan agertzen da, nik ingo da moduan, hau da, jogur greziarra, oso krematxua dana, feta gazta eta arrautzak. Hori dana ondo naztu, geruza gainean jarri, eta bueno, baino gehiago jongo zen, da lehen igual usteko zuen bexamela zala, eta hori ekarriko zuten bexamel moduan, baina gainean jartzen zaiona hori izaten da. Eta zigor, tradizionala ez dakit. Nolabait, zentzua daukala arkumiana, segisa da, betu ni 2025ko udan, hau da, aurreko udan, egon nintzen Sifnos uartean, da, bueno, Grezia orokorrean asko gustatzen gaten herrialde bada, eta uarte pila bat ditxo. Dauzka 233 uste diela, uarte jendia bizian tokixa, baina bestela askoz begeixa, inobez estan bizi, inobez bizi estan uartiak behoi baditxu, ez? Orduan, leku horreitan, beixak eta txerrixak ez dauz asko, baina ze dauz asko? Argixak! Edo hauntzak. Beraz, zentzua dauka, aragixa musakandako, geixen erabiltzen sana behintzat, arkumiena izatea. Eta Sifnosen, musaka, janginun desente neurrian, eta desberdinak probatu genitxula. Eta gisa da, batzuk basaukiala patata geruza bat. Baina, alatabe, alberginea izaten da, eguneko egun beti daukana. Azkenean, esan dagoa, boloñesa antzeko danez haragi hori geruza eramaten da, hau esan dezagun izango zen lasaina bat, baina pasta geruzak beharrean, geruzak dira albergineanak, eta gero, esan dagoa, oinpatre egiten ari dan haragi nahasketa hau, tomatea eta botatzen zaiona, eta ero hori geruza ezberdinak alberginia inda, haragia alberginia, eta ero bexamela gainean, gazta eta gainerretan. Berenjenak jateko modu on bat, umeai eta barazkiak beste modu baten jartzeko, ze gainolan bexamela eta tartean badau, bakizue, olakotan protestarik ez dutela ikene umeak, eta gero, espeziekin, jolastu, badakit, egia da jenteare agian zerbait gazian kanela puntu bat arraro iken zaiola, baina ez da aurreneko aldia hemen txorien erabili dugula kanela holan haragiekin eta nik animatzen zaituztet punta bat botatzera ez gehiegi, eta ez bota adar egin aldu zuen ikan badukate errezeta non egiten dan hemen erregozi egiten da kanelarekin, kanela sotz batekin erregozi kipula,
eta gero prestaketein daudenak kendu egiten diozu, baina kanela sotxo horrek egin du bere funtzioa, hau da, zaporea ematea betegarriari, ez? Ondo eratzen da, Eta, herrialde arabiarretan, kanela pila bat erabiltzen du. Eta espeziakin, batez bolan espezia gozoak inoiz espaitzu zu errezetak gazixetan erabili, hemen bainila todan erabili izan dugu errezeta gazietan. Txal masaiak egiteko baina. Hori da, kontuz eta gutxinaka bota, zuen azkenean neurrixa eta zaporia ezagutzeko. Hemen ontxe ingot, bardina. Bueno, Berakatzakin. Oin, bakizu egin duanen, bakizu etortzen zainan beti gogora. Egin duen txiloe bat, Costa Brava. Izan zen pandemia garaia, gogoratzen naiz, pandemia garaia, lasterketa suspenditu inzala, baina, bueno, antolakuntzakoek esan zuten, bueno, lasterketa ez da egingo, baina egingo dugu entrenamendua moduan, ibilbide guztian zehar, eta, baiak telebista datorren, eta nik egin nuen lasterketa guztian, orduan, bueno, eta gaur egun beha fuerte dabil, neskabatan katalana dala, eta, bueno, norbaitekin, bakarrik agertzea irudietan, eta hauntz pila bat ikusi genituen. Eta hauntzena ingurutik eta pasatzen, zeiten dute hauntzak eta. Eta berak zezaten zuen, betu, que yo no puedo. Eta beti etortzen, eta hori esan zuen, ez dakit, 3 egun izan zen lasterketa, 28 aldiz. Eta ni jarriak ikusten dituen bakoitzea esaten nuen. Ja, imaginatzen zuen, eta gaina, ikusten zuten bera, eta danak, hemen askotan ardiak isilik oten, die. Danak, eta bera, esaldia botatzen zuen. Gunean joan nintzen zigor, hori hartu inbiotzut, zelen gunean joan nintzen nire iloba Daneleen urte betetzera, eta hau nire koñatu eta bizide barrikan olako baserri baten. Eta, onduen, daukiolako, landa bat, normalean utzik egoten dana, ez? Belarrez betia. Eta, lehenko gunean, aparkau ginen, ataran nintzen, da esan notzan koñatu hau. Zelako usaila dauen hemen, da zer ostan. Estos ikusi zerako hauntzak ekarri hostien ona. Karo, batek utziko zotzien landa horretako jabiai belarra jateko, etorri jaten horako hauntz gaztan usaina. Hauntz usaina. Osa, hauntz usaina da, baina da. Hauntzana ez, akerrana, parkatu, usaina da, akerrana. Bai, hori, da esan akerrana botatzen dauen usaina da. Eta esan zuztan, behitxu, lehen, emiak ekarri zabienian, sin maz, baina ekarri dauenetik, aker hau, osea, hau da hau usaia. Semia ahi da, gu juten gara eta gure aventura egiten dugu mendira guazen bakoitzan, ez? Da, esaten, otxoa izango bagina, beti jun behar gara, haizea guk gure kontra daukagula, ez? Holan, ez gaituzte usaintzen da holan, eta adibidez jartzen diet holan, ejemplu moduan ero, jartzen diet, behitu, usaintzen duen, aker usaina, kristona, eta haizea nondi dator, handik gaita, behitu garantza, ze han akerren bat egongo da. Eta, behitzen dugu, eta han akerra. Eta akerren usaila da, oso bereizgarria, ez duzuen entzako ezagutzen, gomendatzen dizuet, egun batean, eta akerran onduan jartzeko, eta, gozatuko duzue usain ezberdin bate. Nik horregatik, uste dut lehen ausorginen historioa eta esaten zutena, eta hori, gezurra zala lehen, zeinak eramango zuen, akelarre batera, jaia itera, aker bat. Horrek ematen duen usaiarekin, lehen, zer ziren, ez zitzaiaren gustatzen gozatziera, parrandara zoaz, eta akerra aldamenean, eta aina musu emango dizu ipurdia. Ez, hori dira, Elisa jarri zituen, gabe batian, nolako historiak eta zituzten, baina gezurra dana, ez da hori aguantatzen. Ez da aguantatzerik, horregatik guk, ez dau, zauntzik ez ardirik jarri hemengo aragixan, baizik eta erdi txerrikia eta erdi txahala. Orduan, gatza eta piperbeltzez ondu dugu, ontxe txigortuko dugu, eta jarraian botako automatia eta gero utziko bol ploplo eitzen. Bitartian egingo duguna da, bai, bexamel bat egin, bexamel bat harina izango dana, hau da, betikoa, klasikoa, gurina, gero irina, eta gero esnea, baina, apurtxo bat berezixaua eitzeko, botatzen jako 2 gorringo eta esne gaina. Gero bexamela egia dauela. Hori, nahazitzen da, eta horrek bebai ikutu bat, krematxu bat, eta egonkorraua, emote hotza. Julen, adi, zurea hobetzeko bidean goaz gu, Eta, esan dizu, eta Julen ez dela ezaguna, Julen nik uste dut, gaur egun, Euskal Herrian, pentsa, kanpaikadak aurkeztu dituen edozein aurkezle famatu gara. Hori da, ETV-ko aurkezle guztiok nahi dugun ametsa hori, kanpaikaetan inoiz... Zura ametsa da edo? Ez, ondo geratzen da.
agertzea, baina, imaginatzen zu zigor frak batekin, emango zuen lehen jaunartze egitera doan mutikotxo bat, esan, eta topa egin dagoen 2027 zoriontzu bateatik aurten ez naute, baina, a ber, hemendi proposamena, ETV-erako datorren urtean aurkezten gare lagunei baduzue. Que nik nahi xaut familixakin pasa, Juan zaitzezu. Baina... Zuta, Ales da bixot. Bueno, eingo du zerbait, baina hor hartu eta... Hora, 2027 eta matzak jan eta horre gauza guztiak, eta ina kobratu itxen duzu horik jarre. Bueno, gure kasan ezagutu genuen... Ez da gure kasa ETV baten arrakastatxua den saio bakarra. Gutarrak. Bueno, gaur, bihar etzi finala. Bai. Eta gaudeia... Euskadi gaztean bebai, gaztea da nortan, oin dinan dago, horre aldapabaren, eta nik beraz, Euskadi gaztean ezautu nuen, ez? Gora bihotzak bebain zauen dela gutxi. Total, de short estiban. Ba, de short, ez dau belano naiz delako nire dijo alako. Eliztegi, gero nintza, gero... Telebizan, nun ez da egon? Txorienen egon da? Bai, txorienen egon da dau. Nola da, gonbidatu moduan, gonbidatuak gertzen genituenean. Eta han, ontsa esaten dauzu kaldarixa, ora, kaldia gustatzen gaga, etorri zanean zelan itzen zauen. Ene gogatzen. Ez da gogoratzen? Ene gogatzen. Barre pila bota genituen, ene gogoratzen ze prestatu genuen, egia da behiratu aldu dela, Hor daukagu gure lantaldean, espezialista badana hortan hor sartzen. Aitortxo, gero sartu momentu baten, da atera berze errezeta prestatu genuen. Bigarren errezetarako Patri kontatuko dizu ze prestatu genuen. Baina egia da, Ermutil oso jatorra kirolaria, hemen gu behin baino gehiagotan, grabatzen gaudenean, bere saioa bukatu eta gero, eta galtzamotzetan da korrik aiten ikusten dugu, ateratzen dela. Eta, a ber, badauk atleta pinta, sola, nilarra, flakua, zango luketen moduan batzuk. Horra, txiku musaka gustatzen gako, pasta biharrian, baraz gisa doialako. Oso ondo, bai, osasuntxu jaten du, osasuntxu, eta, a ber, horregun, gainera, a ber, kari batean, danok imaginatzen du, irratian egoten zidala, pijaman da etxeko zapatillakin. Han, esatari moduan, baina gaur egun ja, grabatu iten da. Irratikoak agertzen dira sare sozialetan, telebistako saioren baten ere ikusten dire irudiak, zuzenean eta interneten hor dago irratia. Orduan gaur egun, ez dakit makillatzen diren juteko irratira. Ez dut uste, makillajean ez ditugu ikusten guk. Baina holan pijaman, eta nik holan inoiz dut ikusi inor, baina txankletetan da hori, entzun daukat, bai, juten ziela, holan, eroso. A ber, zuritan eri be, guemendik holan, gerriti bera bai, pijama da txanklak, alditxugu eraman. Batzutan oskai ura joaten gara da mikrobin labera, baina batzutan hemen ibiltzen gara. Bai, errezetan labera, gaur labera joan behar dugun espare bat, jarri jugu galtzak, baina bestela hemen azpitik... Hori da... Kristo, fokoak inda kriston beroako, hemen baino jantzin egoten gara gu. Lehen aipatu duzu konfinamentuko garaia da hor telelana holan asizanean, hor eramaten ziren asko, pantalla parian holan alkondaran, gero jarri eta kaltzontziotan. Bueno, hemen txe, betegarrixa ein ja, ondokan hogei minutu edo behiko itxu eitzen, eta bitxartian engau bexamela. Hortarako, hemen txaukau, hori sartagin bat, bero, urtu engau gurina, eta gero, bexamela normala, irina eta esniakin. Honek, hogei minutu itxen da ditu nian, hola napurtxo bat, egonkortzeko edo, orea biltzeko erabiliko dugu arrautza gordin bat, nahasi, eta hori ingo da. Gero, konturatu labian, 30 minutu izango dira, berez, arrautza hori guztizko sinauko da. Hau dauka usia, baiet, lasai, hau aldotela lasai. Egia da berak hor, ondo goten da, jakitea referentzi modua, Patriziak zer jan alduen, ero zerrez, beste danak... Kontu ze, bi aurdun garaia taldian, eta hau kontagiosua da, Ja, eta hau ez bekusten da, hor doala bidean, doala... Gaiztua. Pixkanaka. Hor daukateta. Patri, niko initzen behar du, legun, noiz itzen duen kopataz da, atzo ginen kopa inguruan ditze egiten edalontziak eta hori. Bai. Hor, eta dute olako eskola batean, jantoki batean, olako, plater barri batzuk, hau deitzen da, Roaneko Luis Weiss ikastetxean, han konturatu ziren, baskal orduak eta oso zaratatzua dira. Eskola bateretik pasatu dana, baskaltzeko orduan, jangelatik, zaratatzen, eskola batetik,
hemengo jangelatik pasatzea be nahikoa da. Bueno, ba horretara dituzte egia da, eta batez ere barruan, garbitzen diren tokian, eta bueno, guk ezagutzen dugun sukaldeko atalean, hor platerak eta garbigainuan kolokatzen nahi direnan, klak, kriston zarata eta hotza egoten da. Eta zaratagatik, hemen dira, hauek dira, Frantziako zenbakia, baina urtero, milaka eta milaka, baja egoten dira, jendia buruko minakin, estresa eta hori. Eta dirutza bada, hor Frantziar estatuen dako, horiek kudeatzea, ez? Kontua da, honekin, behintzat, hosteleritza mundurako plater hauek atara dituzte, eta egia da, balio dutela plater normal baten bikoitza, zarata askoz gutxi hau, material ezberdinekin inda daude, eta, nola esan da, mailan ibiltzean da platerak ez dute hotzik ateratzen, jartzen dituztenean garbigailuan ez dute, hotza hori ez daite inoiz, jatetxe batean egon bazaret ere, ero taberna batean kolokatzen nahi dienen platertxoak eta klik, zarata hori, 95% murriztu dute, eta, bueno, bada zerbait berria, eta jende asko behiratzen ari dela, eta ez bakarrik umeen jangeletarako, orokorrean, olako tokietarako, non platerra askorekin eta hotz asko ataratzen den, horiek egiteko, beste material bat. Ez duan aurkitu da, ze materialekin egin dauden, suposatzen du, guk autokaranan baduzko bolako material izena ez da, nolako plastikoa antzeko bat, ze hor behiratu dute baita ez izatea plastikoak, hau askotan erabili alizatea, garbigailuan askotan erabili sartu alizatea, eta ez izorratzea inundik dinore. Ordan, bada, nik autokaranan dauzkadanak, takit, balio dute, ez dira merkeak. Baina egia da horrek niri gertatu zait, atea armarioko ez itxe autokaranan, da kurba batean, plater guztia, kriston eskandalua, eta puskatzea. Plater normalekin puskatzea. Autokarabanan eta armaixoak horrek berezixak eta izaten die, ez? Edo... Autokarabana batea beti ez da bello. Hone, furgoneta txikiak direnak olan altzatzen direnak eta oia daukatenak eta hor, gauza asko sartzen dituzte oso toki txikiak. Horri deitzen zaio Tetrisen bar da. Hori garestia da. Baina autokarabana batean da, azkenean, hor arotz batek, eitea, sukalde bat pixka txikioa, baina armairuak eta antzekoak dira, eta ez da, horretik ez daukalan komplikazio enterik. Bai daukate sistema bat, ez irekitzeko martxan goazenean, eta gogoratu behar garela iztea, bestela, pentsatu horre, Europako mendikateetan ibilian, kurba artean, eta bigarren kurban, tim, pam, pam, iskina batera, gelditu, olioa erori bada eta puskatu bada, kristo bat. Orduan gu ateratzen garenean, lehenko egiten du, ekipo, dana itxita dau. Eta hor, txikiak juten dira, begiratzen dute atzean, bai, eta, dana itxita, euren lana hori da. Eta orduan ja, abiatzen gara. Oso ondo. Zigor, hementxe, honek luzatu ditut, horrei buelta pare bat emon. Honek luzatu ditut, ontsa alberginiak, lehortzeko, ikusiko zuen zenbatura ataratzen dan, horan, irudisa oso bizuala izango da, eta hementxe haukau, bexamela, ja. Orduan, honei ointxe, zua itzalita dauela, gehitxukotzau, zne gaina, eta bi arrautza gorringo, hemen jarriko ditut zuringoak, ze gaur ez ditut erabiliko. Azken da, nik ingoan antzeko fetari botatzen da, arrautzak kolorea emango diola, gero gainerretzen dugunen ez bakarrik gaztak. Baizik eta arrautzak de bai. Hori da. Bai, eta, puntu krematxu haua lortuko dugu, eta egonkorra ba. Hori, lehenko antzinako errezetetan, egin dugu bat baino gehiagotan, hartu eta arroz esneari botatzen zitzaion, arroz esnea bukatuta zeuenean, zutatik kanpo, hainbat saltzari ere bai, zutatik kanpo, esne gaina gero etorri San Frantziatik eta, baina hemen hainbat errezetan, zarretan, arrautzak gorringoa, beti zutatik kanpo, eta ondo nazi, eta horrek ematen zion, koipe puntu hori, krematxu puntu hori, daukatenak, lako bexamelek. Hementxe, ontxe, ikusiko zue, zelan geratzen dan, alberginia, betxik, honek tantakak horrek ura die, eta ontxe ingo duguna da, betxik honek lehortu. Eta ez bakarrik alberginiak, kuiatxo bat egiten badiozu hau, botatzen du. Denei, gatzak azkenean, ura atera egiten dio. Hori da, orduan, ontxe ingo itxuguna, hau ja, bexamela, ja dau, ara gixai bai gutxi geratzen jako, orduan, ontxe ingo duguna da, honek danak lehortu, plantxan kozinatu, eta, desente plantxaren ja ditxugunean, etorriko gara geruzako osatzen, eta gure musaka bukatzen.
Bueno, hementxe jarri hotzau gerusatxo bat bexamela, Bale? gero alberginia, Bale? hementxe ontxe botako zau, ez dakit aragi dana, igual geixegi izango dan, Zema gero zaiteko asmo daukagu? bakarra, Bakarra, ez dakit. ez, musakan bakarra, hau ez da lasaña bat zigor. Nik galdetu iten. Vale. Orduan, ondo ba galdetzen. espada. Ze gero egia da, bakarra. musaka bai zerbitzatzen da, olako, jatetxe batzuetan jute bazate, olako bloke bat ja izaten dituzte, anoakoak, raziokoak, eta beti normalean bero-berua horratatzen da urtuta dana, bexamela horre ploplo egiten ari dela, eta hau zabaiekin kontu zibiliderreko errezeta bada, Bai. Eta batzuk, atatzen dituzte, olako bustinezko kasolatxotan eta Baita. bai. Baitu, ideia eta eman diazu. Eria Bai, bustinezko kasola bat egin behar dut. Hala ba. Bai. Biribilkiak... A ber zer ateatzen da, zer egia da, pixkat improvisaziotik jungo naiz, baina zerbait ingo. Ziur ondo ataratuko da. Gaina, mutila, kastia hau edanetik jaten dut, bentsako. Irratira bialduko diot, eta ez ezaten diun beria baino bila. Amen, bauka utaperra preste, Bai. Eramango zau, gero, bai. Bale. Lasai. Hau listo? Hori listo. Bale. Hemen dibe, bueno, gaur soberan ingo ditugu gauzak. Ze bexamela be bai, bueno, Nik etzik iz. oso ondo. Eskusa, bale, ez? Bexamelakin eta gaztakin beti... Hau, sabelian barrura jausten da, pum! Tartarka jarriko da, no? Bueno, gero jongo zari, Julen da bixo korrika iten. Gaur egun agien ez dio jarraitzen, sasoi batian bai, baina gaur egun, ojo. Tatu naiz. Gazta ondu bat, Bale? hori, nik ardi gazta bat jarri dut, ze, bueno, ardi ara gisa ez dut ekarri, baina ardi gazta behintzat, bai. Oso, no? Beraz, hau, labera doia, eta bakizu txorienen daukaula labe magikoa. Ipotz batzu dauzko hor barruan. Eta... Hoixe. Berez, honei, emongo zau, ordu erditxo, eta... Txak. Hau, platerea, ze plater behar duzu. Txikia... Txikia, venga, vale. Holako atara bi, behintzat. Ingo una da... Beitxu. Nik uste dut honekin moztu. Bai, ez? Karratu bat ataraldan. Hori, no? Eta... Laban ibarko du? A ber, gure gaurko famatuak eskatu esku, plater bat, nun ogixakin eta bakarrik sardeskakin jaten den. Beraz, saiatuko gara sardeskakin bakarrik jaten? Vale, hori erronka, ez? Oixa, badauka, lasai, Prestauta gaude txorienen danerako. Oso ondo. Ba, bueno, nik aurkezten dutzuet hementxe, gure musaka. Eta ogia. Bai. Venga, guazen azatzera. Hala ba. Eskerrek asko. Barkatu. Ia, Iba, bai, letxe! Eta zunatik atara zara. Hone egin digula denoi, eske, ari nintzen justu ja banindoan etxera, eta bai. parkinean usaindu dut, barkatu, zer da, musaka bat, aragi pastel bat, eta badaukatalako gaitasun berezi bat, bereziki honelako errezetak usaitzeko, eta nire inguruan bali madude ezin dut probatu gabe etxera, Juan, orduan. Ba, probaizu da, bueno... Ogia hor daukazu, a ber, baito, ez daukagu telebizan ez ere guztiako, baina jende daukagu hor telebizta bestaldean. Ez da, balio dizun, ero. Pena badaukatze. A ber. Hone dauka, eske, hainbeste bexamel eta gaztaren azpian edo zer jarrita ere. Edo zer gauza ez, Julen? Ez que numeriturik, Edo zer ere ez, baina eske honek goxoa behar du bai. Ja, zer guztu dagoen. Gero joan beharko dugu. Ez, norabait korrika egitera, Irea, baina berrogia dagoen. Eta bestela pasa zurean errezeta. Jode, eta orain ze, pusketa hau bakarrik, orain jango nuke bandeja osoa. Eta perra ekarri hotzugu, nahi baduzu gero irratiraruen. Venga, bota, a ver. Batetik amarrera. Batetik amarrera dago oso goxoa. Zemaki bat jarriko diogu. Nire, bederatzi. Eta Julenena Ni da? eskuzabara naiz. Eta zure ze zenbakitan egongo zain Julenena? Bederatzi, koma bi. Benetan? Horrela, bai, baina azturea eragiteagatik bakarrik, hori eta ezin duzuelako gaurkoz behintzat nire etxeko probatu. Julen, bakizu nik amatasun bat jartuko tela laizer. Beraz, niri ordezkatzea nahi baduzu hemen zure musakakin egunen baten. Baina ze zigorren ondoan beti? Ja, hori da... Hori da letra txikia, ez dizuten azaltzen. Eta beti aragi pastela balego egunero igual etorriko nintzateke, baina kau, beratuko nintzateke saio aspergarria. Beti berdina ezin da. Bazkalduko nuke egunero... Bai,
Eta honek gainera uste dut barrurako eta ere vitamina asko dituela eta komunitzea egula denoi, hau. Oso ondo. Gutxi eskatzen dazu. Zer bat, hemen daukazu etxera eramateko hau? Ia, Julenen nire baino hobea. Eramango dut puskat eta afaltzeko gaur ere zuen osasunera. Nirea gero doa, bidaliko zu. Horregatik. Zaion ez, karta postaz bidali, bale? Mejor. Eskerrik asko ditote. Bueno, Julen, eskerrik asko. Bueno, eta zuei esan dakoa, hau benetan oso, berak esan gabe bazen egiten ona dagoela, eta orain, bigarren bertzioa. Nik jarriko notan 9,7. Berea baina osko zegoa seguru dagoela. Fantasma. Eta pena Julen joan izana, baina, bueno, bigarren errezeta prestatu behar dugu, eta bidaliko diogu, gero bihar izan behar dugu, ze gaur ja martxein du. Soberan badau. Soberan badau, hori bai. Eta esan dakoa, hau izango da pixkat, bueno, hemen aurreratuta ekarri dut, eta izango da holako moldaketa bat. Badaukatin ja boloinesa barrukoa, baina kasu honetan dauka erdia arkumea eta erdia beia, gero hemen daukat jogurra, utzi dula gau guztian irestontzian, olako trapu batean, telasko trapu batean, da bira zenbat ur, 3 jogurrek ur guztia bota diate. Eta orduan hau dago krematxu, eta feta gazta. Bestea, zuk erabili duzuna, alberginia gai, eta bueno, argaitezen lanean, eta lehenko kontatuko dizuet, nola ingo du. Alberginea mandolinarekin zerrata moztu, gatza bota eta utzi izarditen. Bien bitartean, arrautzak jogurrarekin, feta gaztarekin nahasi, gatza eta piperbeltza bota eta gorde. Alberginea sartaian ingo ditugu eta gero betegarriarekin bete biribilduz, labeko erretillo batean jarri, gainetik feta eta jogur nasketa bota eta 15 minutuz 180 gradutara labean erre. Orduan, bueno, bitu, pausua zukin duzun hori izerriarena, berez nik beti iten dut etxean, baina batzutan presak eta korrika banabil, ez dute iten, ez dio kentzen, eta ez dute esango nik nabaritzen dudanik hor esageratua, honek ez du izerdia bota eta mingotza da. Ez, aukeran hobea da, baina gaur hor utziko ditut eta plantxan egiten jungo gara. Eta esan dakoa, hor daukaten boloinesa hori da, hori. Betegarrixa izango da. Betegarrixa da, hori dauka arkumia eta zaporea nabaritzen da, Bai, nabaritzen da, eta gero espezia moduan kumino bota diot, kanela pixka bota diot, orduan berezi dago, bueno, gero probauko, ia nortasuna daukan edo ez, ia arkumia dan edo ardixa, bai, hori bai, igerriko da, eta azkenian egisa da arkumia, bueno, sukaldaritzan oso ezaguna den aragi bat da, batez be Mediterraneoan, Greziatik Magreberaino erabiltzen den aragi bat da, eta bueno, nik gustokoa daukat. Hala eta be, aukeran daukat, aukeratzeko arkumea, esne arkumea edo ardixan artean, nik esne arkumea. Ardixa jando suñoz? Ardixa, bakizun segatxe irakidan jandotela? Zate? Saporiangatik, eta lehen nire nintzen auzuan, justu etxe azpixan naukan orako arategi halal bat. Eta behin txorienera ekartzeko bien hauen aragixeatua arkumiana. Eta orduan bertara hurbildu nintzen, bertan eskatzeko, banakixerako, han eskatzen zabera. Eta ura, usaino da saporeagatik, ura ardixe zan. Ze horrek zaukan intentsitatea zan bizia. Egia da, zuk hori nahi badozu arkume aragixeatua lehendik eskatu, arategi gisa igual, egun pare balden hau eskatu detzazula, ze bestela egisa da arkumia piezatan, arkumia osua egoten dela, edo hankak bebai holan oso tipikoak izaten die, baina bestela, ez momentuan xeatzeko, aragisa garbitu da, makinatik pasatzeko, garbitzeko, zail egoten da. Aukeran, arakitan egin dute, egun batetik bestela, baina, izaten dutela, olako, eta gaur gero eta arategi gehiago daude, holan arabiarrak, eta horietan, ohikoagoa da aurkitzea aragixatua arkumean. Nahi bauzue, horietara joan, eta horietan gustora asko zerbitzuko dizuete. Bueno, hemen Patrik induen berdin egingo du. Aldatzen dena, esan dagoa, betegarriaren betegarri moduan erabiliko duna, eta gainetik eramango duena. Ez dela izango bexamel bat. Kasu honetan izango dira. Hemen, katillu bat hartuko dugu, gopor bat, eta jarriko ditugu. 2 arrautza, hauek, kraskatu eta beti aldala, lako gauzak iten zuenean erosein horetan eta arrautzak lehengo kraskatu, ze oskole batero zerbait erortzen bada, oina momentuak entzeko hor. Izango genuke,
hemen gure jogurra eta ero horra azale matero erortzen bada, kentzea zailagoa da. Orduan lehenko hemen irabiatu hauek, eta gero gehituko diogu feta gazta mamurtua eta jogur krematxua. Kasu honetan gainak harri dut, hauntzana zebakizure gustatzen zaizula. Hori bai, hori hauntza jogurra pila gustatzen gara. Bai. Eta, bueno, arkumia, edo esne arkumia noiz da, 25 egun baino gutxi hau daukanean, eta bakarrik dala elikatua aman esniakin. Bai. Beraz, aragisa da oso xamurra, suabia, koipe gutxikua, holan arroxa, hori da, bueno, primerako arkume aragia. Batzuk esango dute, zaporeik ez daukala. Hor daude, aldekoak eta kontrako esan dute, Ja. nik zelaian aste batzuk daraman eta belarra jaten eta nahiago du, ze horrek zapore gehiago dauka. Bestia, Orduan- bai, xamurra baina ez dauka, sustantzia falta zaio. Hori izango zen arkumia edo axuria. Hortan da, aukie baia 2-3 hilabete, eta esniaz gain, jaten dabe pentsua eta jaten dabe belarra. Eta egisa da, daukala gantz gehiago eta zapore bizixaua. Hori da. Gero daunik, hau, enaukan entzun da pasko arkumea, hau da, 4 hilabetetik gora, eta aragisa da ilunaua, eta, bueno, zaporetsuaua, eta gantz gehiagokin. Eta gero izango zen, ardixa, edo ardi holan nagusisa, eta horrek dauka aragi gogorraua, zapore intentsuaua, eta da urte batetik gora, adinean. Beraz, bueno, behiakin gertatzen den bezala, ez? Ontxe Hori da, txala oso jatea, modan dau, behia jatea, behi zaharra, edo kabieja deitzen da nau, Bai. eta arkumiakin, ez? A ber, txarrikumiakin berdina horrei. Esaten dizute, txarrikumia ez da izer, xamurra. Bai, xamurra dago, oso goxua dago, zaporia badauka, Bai. baina, zapore aldetik eta, bueno, guk gabon batzuetan egin nuenik, hankasartzia. Ardoa txuri desente botanion, eta arek, Zauan txerri, onartzen. zeukan, zaporek, ez txerrian, ez ardo zaporia zeukan, eta hortxe, bota egin duen. Izateko, ez gendun bota, jan genuen, baina alperri bota gendun, txerrikume Ja. horregatik ordaindu gendun guztia. Naiz eta feta gazta bota, hemen gaz pixka botako diogu, eta piper beltza ere. Hau ondo nazi, eta hau izango da, gainean eramango duen, geruza gure, musaka honek. Oso ondo, egia da, arkumean aragian kontsumoakin mito desente dauzela, ez? Alde batetik esaten da, aragisa gantz gehiegi daukala, eta hori ez da golan, ze da, lehen esan dugun bezala, ardixan edo animalixan adinan arabera, eta gero gorputzeko partian arabera. Ze azkenian ez da berdina azpizun bat, edo hanka bat, edo lepue, edo, zati desberdina dauz. Orduan, hortan, lehenengo mitoa, kentzen dugu. Lepoa aldia da oso xamurra, hemengoa, lepoa guretzako Bizkaian samie izango sana, eta horrek badauka desente, hor koipe desente goten da, baina, zenbat errezeta daude horrek lepoalde hori beteta egiten direnak, eta oso goxua geratzen dira, eta sukaldari handiena, gu Martinekin bageneukan bat, eta, xamurra dan hortan, koipetsu da. Horre ez da misterioik. Han, gero bebai, esaten da, egun berezizitarako bakarri dala, ez? Hori esaten dago beste mito batek, eta egisa da, hemen asko erlazionatzen dugu, ospakizunekin, eta olako egun berezizekin, baina horrek azkenean itzen dauena da, arkumian kontsumoa mugatu bakarrik egun horreitara. Eta azkenean egun horakotasunean bebai, existitzen die, hainbat errezeta, eta onak dauzenak, ez? Pintxo boruno batzuk, ogitartekoan, salteatuta, eta, musaka bat bertan oran eragixe beraz, badauz errezetak, holan, arkumia sartu geikenak. Hori, Zaragoza aldian, Aragoi aldian, bakizu badauela arkume berezi bat ternaskoa, deitzen dana. Bai. Eta, bada arkume bai txiki bat, hori, 4-5 hilabetekoa, eta normalian, ibiltzen dana larretan, eta belarra jaten dauena, da esnia, belarra eta esnia, pentsurik gabe. Eta hortan, beraz, Aragoiko gobernuak eta sustatzeko euren kontsumoa, itxen dituzte egunerokotasun errezetak, tabernetan eta pintxuak eta eskaini, eta bertako lan bokadio tipikoa da, pepitua, edo ez pakitua barkatu. Pakito? Pakito. Hori txokolatero, eskontzatan egiten zana gari batean. Nik pepito da txalakin. Baina pakitoa da olako ogitarteko bat, ez eskean tipikoa da, ogitarteko bat klasikoa, eta itxen dana, arkumiakin. Berez, nik probatzeko lan gogoa bauka, zebetik uste dut lan sare sozialetan. Gero esaten da, ez dala aragi osasuntxua. Baina hori ez da holan, ze azkenean dauka proteina, dauka purdina, B12 vitamina,
eta, bueno, izan leike, beste haragi bat bezala. Hain osasuntxua, eta ez hain osasuntxua, aldi beria, baina, bueno, da, dieta osasuntxu baten parte, bada, hau, esaten da, haragi larrosa. Bada, txuria, bada, gore, da, arkumiena esaten da, haragi larrosa dana, ez? Dauzkanak, haragi zurixak bezain, bueno, proteina da kalitatezko haragi beste, eta haragi gorrixak bezain, saporetsu eta dotore. Beraz, haragi larrosa moduen ezagutzen da. Bueno, zu pakitoak aipatu dituzu, eta ni hemen aiken nahi naiz, rollitoak. Biribilkitxoak. Azken ikusi duzu, plantxan pixka egin da gero, honek gero labean boixe. Ordu erdi batero komeni usteaz, ondo alberginia hobeto egin dadin, eta dena batzeko. Asmoa da, honek horrela jarriko ditugu, bexamel, sasi bexamel, hau, ez dala bexamela, kasu hontan dala, bueno, oiara bat, berratu bat, feta gazta, jogurra eta arrautza, gainean holan estaliko dugu, eta gainetik gero, holan pusketa batzuk eta, ni birrundita ikusi zen dugu, Grezian hau jangen duenean, pusketak nabaritu iten zien da, egia da, feta pusketa koska iten diezunean, hori, ikutu gazi hori etortzen zaizunean dena, bueno, zoragarria da, eta gainetik parmako gazta pixka botako dio. Hau, esan dakoa, labea 180 gradutan daukat, eta ordu erditxo bat utziko du labean, atzako dugu, eta ordu erdita gero, etorriko gara, dastatzera. Berriz magia. Hau, etorriko gara dastatzera, bueno, besta. Magia! Junda. Julen ja espaldi junda. Sanson junzan, zein zan Sanson? Sanson zan. Balo, hemen txe gure musaka, hau da, txon, hemen dik ez du, hango... Bale. Eta lengo du polipolitxa... Pentsatzen igual gero labekua, atarako sinula... Platera, gaina, guk plater batzuetan, aurkezteko garaian, olio tanta botatzen genion, gero hori, eta dirdira berezi bat geratzen da. Eta hemen daukagu alberginean, koipea, eta oin, izango da horrelako... Honek biribilkitxuek. Hemen egin ditu dena da, uste hau da erdia. Bueno, musaka izango zen, lasaña era da ointxe zigorrekin dau, kaneloia. Kaneloia, hori da. Bai. Baina, bueno, teknikoki jatetxe batean, 50 euroko baratzeko, esango ginen, alberginia biribilkiak, arkume boloinesarekin beteak, eta feta bexamelarekin, ez da, horako. 2015ean egon zan hemen lehen aldiz, Julen, txurrurekin, txurrukarekin, eta bi hoiek hemen hasi zuten beraien famarako bidaia. Eta gainera, alberginiakin zabien bebai. Eta alberginiakin genituen da. Badaka motillonek alberginiak esan du, horri ikazi nuen berenjena alberginia ere badela. Hemen dakazu, gure musaka nire ezara. Bueno, Vitali, hemen katxarro pila daukagu, honek ona eskina da, eta eman, a ber, zer. Zelan geratzen da. Bai. Ondo, zelan geratuko da. Hau labean, bueno, kusi duzu, pixkat gorritu zaigo. Fuerti hau egongo da, lehen baino. Badau fuerti haua, baina, bueno, azken dian, beren hortasuna dauka. Arkumia jarri dut zau, feta gazta, berez, oso goxua. Eta zigor, gaur, bi bertxio inditzugu, lehun haua eta lasaña eran, eta bixi haua eta kanelo eran. Beraz, zuek aukeratu bata edo bestia, baina garrantzitsuena, kozinatu, eta jan, eta ondo pasa. Eta asteburuan ondo pasa. Gu bardina ingo asteburuan, ondo pasa, kozina hau da jan. Eta, bueno, astelenerako indar berrituta etorreko gara, gozo batekin. Bai, niko pitxo bat euko ingo ditu. Bai. Eta angrezia ondo angeratuko nahiz. Pixkatu nazio. Baina, bueno, oso ondo. Eno horretzen dio. Zuek ondo pasabaztu burda eta zinenean, etorri, sin falta. Agur.